Datorren ostegunean, martxoaren 26an, iritsiko da korrika Barakaldora. Aekak bultzatutako hitzordu berezia da, Barakaldoko udalak 2017tik euskara ezagutarazteko. Ordutik, Barakaldo korrikan egonda maila instituzionalean eta aurten auzoak ere egongo dira, elkarte kultural eta sozialekin elkarlanean Rontegi, San Bizenten, Arteagabeitian, Gurutxetan eta Erdialdean egingo diren jarduerei esker. Euskara gero eta gehiago dago gure hirian eta korrikan parte hartzeak euskara modu ludiko, natural eta familiarrean erabiltzen den jai euskaldun bat bizitzen laguntzen digu. Korrikaren etorrera ospatzeko, ospakizunak Barakaldon hasiko dira larunbatean, hilako 21, Arrontegi auzoan. Korrika txikiak bere korrika txikia biziko du ordu bat eta erdietan, ibilbidea Arrontegi, Araba, Castilla-Mantxa, Arrontegi, Aisi taldea eta Arrontegi eskola kaletatik egingo da. 5 erdietatik aurrera, Primo Baioren musika gurdia izango dugu auzoan eta ja 9etan Zezensuzkoa, Gaztela eta Leon kalean. Hilaren 25ean korrika iritsi baino egun bat lehenago Barakaldoko ikastetxek parte hartzeko korrika txiki bat antolatu du udalak. Barakaldon eta Gurutxetan egingo da 10etatik 11etara. Erdialdeko lasterketa San Bizenten parkean hasiko da, Miranda etorbidean, San Bizente kalean, Eguzki Agirre, Gernikako Arbola eta azkenean ja Herriko plazan amaituko da. Gurutxetan izango duen ibilbidea, Gurutxetan hasi eta gero ja Munoa parketik hasiko da ibilbidea. Egun horretan bertan, baina arratsaldean jaia Arrontegi, San Bizente, Retuerto eta Bagatzara eramango da berriro. Bueno, auzo hauetan, adibidez Arrontegin, egingo duten jaialdian, 5etan hasiko da, 5etatik 7etara, aurrentzako hainbat jarduera egongo dira, gaztelu puzgarriak, eskulanak, makillaje tailerrak, globoflexia, buruhandiak, eta 7etan txokolata eskainiko da. San Bizenten 5 erdietan hasiko da, eta aurrentzako tailerrak egongo dira, erraldoiekin kalejira, erromeria ibiltaria eta lagun artean kantari egingo dira. Retuerton, jaia, 6etan hasiko da, aurrentzako jarduerekin kiosko plazan, 7etan ibidaldia egingo da auzoan zehar, eta kiosko plazan hasita eta Aloizagan bukatuko da. Eta Bagatzan, 5etan hasiko dira jarduerak, aurrentzako magia tailerrekin plazan, San Bizente Elizaren aurrean, 6etan erraldoien kalejira izango da Askatasun etorbidean, eta bukatuko da Elizako plazan. Bueno, eta korrika ja egingo dugu aurten Barakaldon eta ordu bat erdietan egingo dugu saioa. Korrikaren 24. edizioa itsasadarretik sartuko da Barakaldora eta gero Galindoko zubian bukatuko da. Oso luzea da, esatea zenbat kaletatik pasatuko den. Euskararen jaia ez da Barakaldon amaituko korrikaren ostean, hilaren 27an Arteagabeite auzoak ospatuko du korrika txikia, Mukuzuluba, Alkartu, Zuazo eta Arteagabeite ikastetxeen partaidetzarekin. 5etan egingo da eta 5 erdietan festa bat egingo da Zuazo ikastetxean 8ak arte. Amaitzeko, hilaren 28an larunbata Alaziporen eskutik kalejira musikal bat egingo da San Bizentetik zehar, ordu batetik 3etara. Ikusten zuen bezala jarduera asko dago korrikaren inguruan. Nik eta behin eskerrak eman udalari zein Barakaldoko gainontzeko eragilei, korrika batzordean parte hartzeagatik eta korrika hau antolatzen eman duten laguntza guztiagatik. Barakaldoko aekatik animatu nahi ditugu barakaldar guztiak korrikan parte hartzea. Eta korrikan parte hartzeko korrika egin bai, baina beste modu batzuetan ere parte harta daiteke, adibidez, korrika nagusia pasatzen denean txalo egiten, edo Barakaldoko eragileek antolatutako jaietan parte hartzen. Iratzek aipatu duen bezala, korrika nagusia martxoaren 26an helduko da.
korrika txikiak 25ean antolatuko dira, eta, horretaz gain, egitarau zabala eta anitza dugu korrikaz gozatzeko, beraz, esan bezala, animatu parte hartzea eta korrikaz gozatu. Korrika bihar, martxoaren 19an hasiko da, abia puntua atarratze izango du, eta 29an helmuga Bilbon. Beraz, Barakaldon ezin baduzue parte hartu, martxoaren 19an eta 29an beste bi hitzordu garrantzitsu dituzue, bai atarratzen, bai Bilbon. Antolatzen diren ekintzen berri izateko, AEK-aren sare sozialetan eta Barakaldoko AEK-aren sare sozialetan informazioa izango duzue.